asko. Ohorea da, ohore handia niretzat zuen aurrean gaur hemen egon ahal izatea. Ez naiz nor zuen aurrean egoteko, nire titulu bakarra da diktadura frankistaren azpian hasi, eta 50 urtetik gora gaur arte beti eta etengabe euskalgintzan jardutea jardun izana. Hortaz, nire eskarmentu personaletik, eta batez ere gure belaunaldiaren lan kolektiboaren talaiatik mintzatuko nazaizue, ikasi dudantxua zuekin partekatzeko asmoz. Nire eskarmentuko lezio nagusia esaldi labur batek bildezake. Ezina ekinez egina. Abiatzeko gunean hainbat ekimenek hala emate zuten lortezinak zirela. Baina historia lekuko, ekinaren poderioz burutzera iritsi izan gara. Euskal kulturaren historia ere argi honekintxe ikustea dut gogoko. Gogoratu, 16. mendean inor gutxik uste zuen, antza, euskeraz idatzi zitekeenik. Gutenberg galaxian sartzeko ezen aski duin euskara. Eta ona Etxepareren erantzuna, Lingue Vasconum Primizie euskerazko lehen liburua, eta Etxepareren mezua, bertzek uste zuten ezin eskriba ziteien, orain dute forogatu engainatu zirela. Eta lehen euskal gramatikarekin gauza beretsua, 18. mendeko ilustratuen iritzira, euskera basati hau ezin zen moldatu, ezin zen egokitu. Larramendiren erantzuna, gramatikaren izenburuan dagoezute, el imposible vencido. Aleginaren handia azpimarratzeko edo, Virgilioren esaldia bere egiten du, labor improbus omnia vincit, esan dezagun, lanak gogor eginez gero, dena gainditzen du. Lezio hau ere ikasi dut, lanak asko dezake, proiektuan sinetxi eta ilusioz jardunez gero. Baina aintzindarien lan erraldoi horiek, lan kolektibo bihurtzen dira gure belaunaldian, 20. mendearen erdialdetik aurrera. Aurrerantzean, talde lana da nagusi, eta ez pertsona jakin batzuen lan erraldoia. Gure belaunaldiak, gerraosteko belaunaldiak, kolektiboki jokatu du, elkarlanean, talde lanean, bai herrigintzan, bai kulturgintzan, bai euskalgintzan. Koka gaitezen 70-70ko hamarraldietan, Franco diktadorea agintean, zentsura kulturan eta errepresioa herrian. Inolako laguntzarik ez administrazio publikoen aldetik, ez egitura eta ez azpiegitura kulturalik. Eta hortxe sortzen dira, alfabetatzea, UEU, kantakitza berria, euskera batua eta hainbat aldizkari eta argitaletxe. Eta hortxe abiatzen da, ikastolen mugimentua ere. Agintari frankisten jarrera oztopatzailearen arritzaia gainean, irakasle eta ikasle euskaldunik gabe, ikasmaterialik gabe, azpiegiturarik gabe, ezina zirudien. Ondoren datoz, kudeaketa eta arrakasta. Hori, duela 50 urte. Eta duela 25 urte Euskaldunon egunkaria abian jartzen da 80ean. Euskaltzale multzo batek erabakitzen du bazterrutzia zegoen egunkariaren proiektua gauzatzea. Orduan ere giroa etzen alde. Goizek izela, ez zegoela kazetaririk,
ez eta irakurlerik, euskera berak ez zuela tradizio periodistikorik, ez zegoela proiektua gauza zezakeen enpresarik. Bi kasu emblematiko hauetan, eta askoz ere gehiagotan, mugimendu kolektibo eta herrikoiak izan zuen protagonismoa. Eta erantzukizuna, hizkuntza komunitateak bere gain hartu zuen. Hau da ikasi dudan 3. lezioa. Herri ekimenak ikaragarri dezake. Kudeaketa on batez lagundurik. Daukagun hoberentxoena, herri ekimenari, lan eta elkarlan kolektiboari, hizkuntza komunitate aktibo eta konpromitituari, hein handi batean zor diogulakoa nago. Eta herri ekimenaren formula hau, ez da iraganekoa eta ez da iraungia, ez da gutxiago ere. Globalizazioaren aizeteak dena berdindu, homogeneizatu eta uniformetu behar duen honetan, are beharrezkoagoa dela esango nuke. Hizkuntza komunitate antolatuaren eskuhartzea zuzen eta proaktiboa gero eta gehiago behar dugu. Guztiz konbentziturik aurrerantzean ere, hizkuntzaren estatusa edozein delarik eta legeak aldeko izanik ere, hizkuntza komunitateak eutsi beharko diola hizkuntza gutxituaren normalizazio soziolinguistikoari. Hizkuntza hegemonikoei gure alegina, ulertezina, gertatzen zaie, mespretxugarria, patua, edo anakronikoa, edota susmagarria, egunkariaren kasuan gertatu zen bezala. Bai baitirudi hizkuntzaren babesa eta ardura instituzioena dela soilik, eta ez komunitatearena. Modu erredukzionistan ulertzen dituzte hizkuntzen eskubideak. Hizkuntza hegemoniko horietatik ulertu gaituzten gutxienetako bat Victor Hugo da, eta 1853an hau idatzi zuen, Euskaldunarentzat euskal hizkuntza aberria da, erlijioa, esan dut iaia. Mendiko euskaldun bati hitz egiozu euskeraz, hitz horren aurretik posta zinen gizon. Hitz hori esan da, haren anaia zara. Bai, hizkuntzak identitate indar handia du, ukaezina. Gurean, euskarak egiten gaitu euskaldun, euskara ikasten duena euskaldun berria da. Baina identitate hori guztiz baliotsua izanik ere, ez da aski ordea. Hizkuntzak bere balio praktikoa, komunikazio funtzioa erdietsi behar du komunitatearen kultur tresna behar du izan, hiztun komunitatearen premia ororen zerbitzuko. Hizkuntza guretzako ez baita filologuen perpausa bat edo olerkari erromantikoen bertsoa. Hizkuntza gertakari soziala da. Hizkuntza komunitatearen ikur eta lanabez. Batak besteak gabe, hizkuntzak komunitateak gabe, hutsala du bere funtzio soziokulturala. Horra ikasi dudan 4. lezioa. Ezin egokiago dio hizkuntza eskubideak bermatzeko protokolo honek bere sarrerakoan. Hizkuntzak ezin dira kulturetatik bereizi. Hizkuntza ezin da bere herritik bereizi. Gure bertsolari, olerkari, Salvador handiak modu zoragarrian azaldu zuen hizkuntzaren eta herriaren arteko lotura hori. Izaite bat ez daike ezurrutxez osa. Herria da gorputza, hizkuntza bihotza. Bertzetik bereizten bitarik bakotxa, izaite horrendako segurra hilotza. Bertso eder honekin amai dezaketen nirea dotore asko, baina atrebentzia ezpada proposamen bat
luzatu nahi dizuet. Gaurko elkarretaratze honek balio simboliko handia du. Erreala izan dezala tamaina berekoa. Ederra litzateke langintza berean dihardugunon berri modu sistematikoan izateko aukera bagenu hemendik aurrera. Elkar ezagutuz gainera elkarlana sustatuko bagenu, norbera bere kultur esparruan isolatuta aritu partez. Nazio estatu eta hizkuntza hegemonikoetatik Europaren bestelako mapa bat, mapa linguistiko kultural bat begien aurrean izan. Hizkuntza eta kultura gutxituaren ikusgarritasuna bideratu, ez dirudi ezinezkoa. Eta aleginak merezi du. Zergatik saiatu ez, gaur bertan Donostian. Belaunaldi berriek eskertuko digute, seguru nago. Eskerrik asko guztioi.